Errezilean inuan zelatuna, ez dugu kaletikan zelatuna jiota jetxi, apustu bat inuan, eta hor apustu irabazi genuen denboratan, eta gero azpeitiarrak lantokin Imano Lazkanoki ferrailan ibiltzen itzan, azpeitiarrak esate zion, hoi errezil goindek inork marka ikistakana, baina hemen azpeitin bazeok, xoxote jiota jetxi horan da hartzaiako 50 minutun da, hoi ez duke ingo, eta ez da gizar, bromatan hasi ginen, da azkenen apustu ingen, da, guare 55 minutu ninuan, jiota jetxi, eta gero Imano Lazkano nire nauz izan, da, hoi etorri izaten, hor marka batzu bat zela menditan, da, hoi inbitxeko abildari eban egala, eta probatu inberran egala, eta egun baten hartuko txendean nion horretu metaldea, eta handik anatzea, Biak horritu eta zelat erniora, azpeititik erniora jiota jetxi bat inuan, 3 orduntzio hon marka eta 2 ordu eta 53 inuan, eta geho orduan hoi inuan ian esatezien hor beste marka bat zehola, 5 mendikua eta hoi inberran ekala. Goizeko 5:00 atean itzan, azpeitiko plazatikan, da geho launtzaileak, nehonek kuadrilan ibiltze zienak, Santi Maiztegi, Azurmendi, Josu Manzizidor, Jose Miguel Manzizidorre eta Iturralde, geho masagista Juan Mario Leizola ibiltzen nuan, da geho mendin jateko, pixkate, pajara egite ezartzeko, Jose Luis Aizarrela ondu zian, eta geho lehen esan dizutana, anaiak eta geho patrozina horrek, eta alaxe hasi nintzen zeiten, da ernioko buelta oso ondo inuan, egualdire hona intzian, eta geho erroa iotzeko ebiaz izan, da oinetakoki desente sofritu nuan, irristatu itezan. Guain bestelako zapatileik eta etzan, orduan. Guk asfaltuan ibiltze ginen, mendine behak ibiltze ginen. Eta guain oinetako aldetikan ikustet diferentzio hona da, hola. Baina, alaxe hasi ginen bentzet, eta lehenengo ondo inuan, lehenengo ernioko buelta, eta gero kalambre batzuk itea biharren gotzean, eta gero bentzet horrire buelta manion, da hortxe ginen, 5 mendiko marka hori. Lehen 6 orduta 57 zeon eta nik 5 orduta 28 nuen. Entrenatzen ibiltzen nintzen nik Xanti Perez negan, Diego García eta geon ekipo osoko entrenadori hori izan. Eta guk ite genuen entrenamentuk mendirako eta hasi nintzen entrenatzen marka hori iteko eta mendin desente ibiltzen egun hasi nintzen da gero eta bajuo. Eta hastien entrenamentu parea mendin eta gero gainentzekoa lehen bezala asfaltu nik nuen. 5 mendiko marka hori nuanean, etorri zan, Donostitikan, Escobar, mediku etorri zan, eta arek esan zian, chaval, no sabes lo que has hecho. Lo que has hecho hoy te va a costar la paliza que has hecho hoy, te va a costar recuperar 3 años. Gero bentzet, hori nuan eta hoi 83 ninuan, da 84 junitzen maratoi debutatzea, eta Sevilla junitzen da Espainiko txapelketa irazi nuan. Eta geroztik ganezatez dien, txabal, me has roto todos los esquemas. Gero, hori, Berlinen maratoi korritu da kalambre egitea arazo egiten itun, da gero urruna korritu nuan, Turinen korritu nuan, eta han 2 ordu eta 14 minutu mejora binuan. Eta egualdi txarra egitea gaina oso rekorrido gorra zan. Urrungo urten berriro junitzen, Berlina eta berritzoe kalambreki arazo geuken itun, erretiatu initzen, 3 kilometro falta ziela, eta geho inuan handik hilabetea Donostin korritu nuan. Donostiko marate oso egualdi txarra, eta han 2 ordu eta 19 inuan, bigarren gelditu nintzen. Eta geho handik anatzea, geho Diegori ere pasaizion ez behar bat, eta zehan da, handik anatzea pixkate haimeste entrenatu eta zehan da izan genuen disgustuak egitea pixkana usten junitzen. Eta mendiko karrera batzuk egin, da hoi egin itun, baina maratoiak eta ez nitun utzi nion maratoi egitea. Lanare egiten nuan, da lana egin da bigiteko oso gorra gehatza izaten. Buru da gau lehengu baina abildadia bajauta eta hor bere martxa batien berez utzigabe segizkeo bizka mantentzea zea, baina nik oantxe ibili naiz eta urrun utzi eta asko galduta daukat. Eta igual, ez da gehi, igual prueba mato lehen urtean egin itun prueba pare bat, hor zarauzko
pagoetakua eta Zumaiko flixai nitun. Baina, bueno, hemen marka mato, nire marka hauetako bat ikia gustatuko litzeiak, hola karrera majarreitea, igual, prueba itiatik gano ateari goli, nintzake. Gazte jendieta bat, korrika eta bizikletan, da triatu jendare pixkatik jauenak, eta herrin karrera mato organizau, eta pixkat azten da magarre mat animatzen. Gazte matatatzen zagun hona.